had a dream last night that I was piloting a plane, and all the passengers were drunk and insane. I crashed, landed in a Louisiana swamp, shut up 100 zombies, but I come out on top. What's it all about? It just reflects my mood. Sitting in the dirt, feeling kinda hurt. All I hear is doom and gloom, and all is darkness in my room. Through the light, your face I see. Baby, take a chance. Baby, won't you dance with me? Lost all the treasure in an overseas war. It just goes to show you don't get what you pay for. Battle to the rich, you worry about the poor. Put my feet up on the couch and lock all the doors. What's that funky noise? That's the tightening of the screws. Sitting in the dirt, I'm feeling kinda hurt. All I hear is doom and gloom. When those drums go boom, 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 through the night, your face I see. Baby, take a chance. Baby, won't you dance with me? Yeah, baby, won't you dance with me? Oh yeah. Fracking deep for oil, but there's nothing in the sun. The kids are all picking at the garbage dump. I'm running out of water, so I better prime the pump. I'm trying to stay sober, but I end up drunk. We'll be eating dirt, living on the side of the road. There's some food for thought, kinda makes your head explode. Feeling kinda hurt, but all I hear is doom and gloom, and all is darkness in my room. Through
to turn me out. You just leave it all up to me. I'm gonna show you what it's all about. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool to rule my world. In no particular sign I'm incompatible with. I just want your extra time and your kiss. You got to not talk dirty, baby, if you won't impress me. You can't be too flirty, mama. I know how to undress me. Yeah, I want to be your fantasy. Maybe you could be mine. You just leave it all up to me. We could have a good time. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool to rule my world. In no particular sign I'm incompatible with. I just want your extra time and your kiss. Yeah, they wanna dance. Gotta. Little girl, Wendy's parade. Ooh, gotta. Women, not girls, rule my world. I said they rule my world. Arratsaldeon, Portugalete, eta ongietorri nazioarteko folklorearen jaialdiaren 3. egunera. 59. edizioa eta iluntzeko 9:30 gutxi gora bera eta ikuskizunak hasteko ordua dauka, oraintxe gainera. Bueno, aurreko egunetan aipatu dizkizu egunak, aipatuta jakin badakizue gaur Bolivia eta Euskadi izango direla holtza gainean. Eta hasi, Boliviatik hasiko gara. Bolivia, Hego Amerikako harribitxietariko bat da. Harribitxi oso distiratzua. Bolivia Andeak dira. Bolivia goilautadak dira. Eta Boliviako iparraldea ere, Amazonia zoragarri hori, herrialdearen ikutu berezi bat da. Bolivia Uyuniko gatz lautada da. Bolivia Titicaca lakua da. Peru da, Titicaca lakuaren ehuneko handiena, baina Boliviak ere badauka Titicaca laku ezagunaren zati handi bat. Eta oso importantea da Titicaca lakua, Boliviatarrentzat, ze berez, haien jaiotza esaten da hortxe kokatzen dela. Aimarek abiatu zutela Bolivia herriaren jaiotza Titicaca lakuan. Boliviatik pasatu dira Aimarak, pasatu dira Inkak, sartu ziren Espainolak, eta mendeetan hortxe sortu den nahasketa horrek erakusten du gaur egungo Boliviako gizartea. Mestizoak daudelako, indioak daudelako eta zuriak ere daudelako. Boliviako La Paz hiriko talde bat daukagu gurekin hementxe. Ballet folkloriko Manuel Acosta. Manuel Acosta izena zergatik? Manuel Acosta izan delako 30 urtetan, 1975 urtetik 2005 urtera, ballet folkloriko honen gidari eta buruzagi nagusia. Orain bere semea dago lan hori egiten. Eta semearekin backstagean hitz egiten, esan dit oso pozik dagoela, sekulako ilusioa egin izan diola Portugaletera etortzea, 1980 urtean, hau da, duela 34 urte, hementxere egon zirelako Portugaleten. Eta oraindik ere oroitzapen batzuk baditu. Seguru asko, zuetariko baten batzuk, akaso gutxi batzuk ere, egongo zinetela 1980 urte horretan hementxe. Boliviako dantzatalde honek ekarriko digun lehenengo dantzak hainbat departamentu erakutsiko izkigu.
Bolivia Sucre da, Oruro da, Potosí da, Cochabamba, Santa Cruz eta La Paz. Hiriburua gehienek esango zenukete La Paz dela. Eta izan bada, baina hiriburu administratiboa. Politikaren poterea eta administrazioa hortxe dagoelako. Baina Boliviako konstituzioak dio, hiriburua Sucre dela. Sucre da Boliviako hiriburu historikoa. Baina hala ere, administratiboki La Paz izango litzateke Boliviako hiriburu nagusia. Bueno, La Pazeko txolak ikusiko ditugu eta poierak eta dantzarien bombinak, sombreroak, eta gero Cochabambara joango gara eta ikusiko ditugu sombrero handiagoak. Eta gero abiatuko gara Santa Cruzera, eta Santa Cruzen erropa arinagoak ikusiko ditugu, koloretsuagoak, eta Amazoniara, iparraldera ere joango gara. Eta antxe, Lastozko kapelak erakutsiko dizkigute, eta erropa koloretsuak ere. Denetarikoa izango da, eta bikoteka departamentu bat ordezkatuko dute. Eta departamentu horren banderatxoa ere ikusiko duzue. Eta noski, guztien gainetik, Boliviako bandera. Gorria, horia eta berdea. Gorriak ausarria ordezkatzen du. Horiak aberastasuna. Eta berdeak natura. Gero, Potosira eramango gaituzte. Eta Potosin, esan behar, bi dantza mota izango ditugula hementxe, holtza gainean. Tinku dantza, gerlarien arteko burruka moduko bat izango da. Adize, kaskoak egongo dira, gizonen dantza bat izango da, lumak ere soinean eta burruka, talka indartsua egongo da. Eta gero, mugimendu lasaiagoak izango ditugu, tonada potosina izeneko dantzarekin, eta bueno, izango dira mugimendu alaiak eta dantza lasaiago bat. Potosí buruz gero atxoago hitz egingo dugu. Potosí izan delako ere urrea eta zilarra mende askotan, baina gero helduko diogu horri. Vamos a dar la bienvenida al grupo folclórico Manuel Acosta de La Paz, de Bolivia, el cual nos va a mostrar las diferentes danzas y los diferentes folclores o modos de vestir de los distintos departamentos de Bolivia. Nos van a enseñar en una primera danza los bombines de la zona de La Paz. Nos van a enseñar las cholas, las polleras de esa ciudad. Nos van a llevar luego a Santa Cruz y vamos a ver los vestidos más ligeros, los colores vivos de Santa Cruz. Nos van a llevar a Cochabamba y vamos a ver los sombreros de copa alta. Nos van a llevar también al norte de Bolivia, que es la Amazonía, porque Bolivia son Andes, Amazonía y llanos. Y nos van a llevar también a la ciudad de Potosí. De Potosí nos va a venir en una segunda parte la danza Tinku, que va a representar una lucha entre guerreros, y luego nos van a llevar a la tonada potosina, que es una danza mucho más calmada, más colorida y más alegre. Txalo bero bat, Boliviako taldearentzat! Sí.
esta mi tierra querida, la de la flor tricolor, le entrego toda mi vida, mis sueños, mis ilusiones. A esta mi tierra querida, le ofrezco mi corazón. A mi tierra boliviana, concha de pura y fervor, le entrego toda mi vida, mis sueños, mis ilusiones. A esta mi tierra querida, le ofrezco mi corazón. A ti, tierra mía, a ti, patria en flor, le entrego toda mi vida, mis sueños, mis ilusiones. A esa mi tierra querida, le ofrezco mi corazón. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. A esa mi tierra querida, te dedica el corazón. Esa cueca boliviana con sentimiento. Viva mi patria Bolivia, una gran nación. Por ella doy mi vida, también mi corazón. Por ella doy mi vida, también mi corazón. Esta canción yo canto, con amor a mi patria Bolivia, te quiero con pasión. A mi patria Bolivia,
zatirai, bagini duzu zurik libidai, kaimankan zubidai, kinatatakik zubidai, juianik kunan bakari bidai, kinatatakik kunzbabidai, junatak kunan baiari bidai. Más motos y así nomás. Boliviatik, ballet folkloriko Manuel Acosta, txaloak! Gure etxera etortzeko momentu aldu da, bai, gure etxera gatoz, eta lurralde bat aukeratuta, hasteko Gipuzkoa aukeratuko dugu. Esan genezake Gipuzkoa dela, lurralderik erakargarrienetariko bat gauza asko gaitik. Ez bakarrik paisajeak gaitik, baizik eta baita kultura gaitik eta dantzen gatik. 19. mendera joko dugu, eta 19. mendean Gipuzkoako bailaretan bizi zirenek ere dantzatzen zuten. Eta bailarak, haiek esaten duten bezala, Bizkaiko arana izango litzateke. Eta hainbat bailara edo aran daude Gipuzkoan. Hasi Kantauri itsasotik eta jaitsi, aizkorrik eta txindokik egiten duten muga fisiko horretara, aran askotan dantzak egon dira urteetan, mendeetan zehar. Baina nola pasatu dira dantza horiek belaunaldiz belaunaldi?
Nola transmititu da hori guztia, nola bermatu da transmisio hori. Dantza maisuek egindako lan ikaragarriari esker lortu da hori guztia. Jose Ignacio Iztuetak hasi zuen bidea, 19. mendean, Gipuzkoan, antzinako dantzen konpasak, erritmoak eta informazio guztia letra txikian ondo apuntatzen. Eta hasi zen hori guztia beste maisu batzuei transmititzen. Gero etorri ziren, Olano eta Pujanatarrak, eta horiek 150 urteetan mantendu izan dituzte Gipuzkoako, bailaretako, antzinako dantzak. Eta gaur egun, 2024 urtean, horietariko batzuk ikusiko dituzue hemen holtza gainean. Hasiko gara, nondik eta espata dantzatik eta baita erreberentziatik. Erreberentzian, espata luzeak izango dira protagonista, espata txikiagoak gero espata dantzan, eta baita trokel dantzetara joango gara, eta ikusiko dituzue talkak makilen bitartez, arkuen bitartez. Joango gara ere zinta dantzara, zinta koloretsuen dantza birakari horretara, eta ustai handiak ere ikusiko ditugu. Bai mutilak eta baita neskek erabilitako ustai handien dantza izango da hementxe protagonista. Espata dantza aipatu dizuet eta Gipuzkoa aipatzen ari gara. Gipuzkoan badago, oinez ibiltzeko ibilbide zoragarri bat. 3 tenpluen ibilbidea. Hasi Loiolan, jarraitu Lantiguan eta Arantzasun amaitzen dena. Hau da, Azpeitian hasi, Zumarragan jarraitu eta Arantzasun oinatiko goiko parte horretan amaitzen dena. Bueno, barrian geratuko gara, Lantiguan. Ez dakit inoiz Zumarragako Lantigua elizan egoteko aukerarik izan duzuen ala ez. Ez bazarete egon ondo apuntatu. Ederra da, bikaina da, artelan izugarria da. Barrutik egurrez eginda dago, muinotxo baten dago, Zumarragako goiko partean, eta mendeak dituen baseliza, ez dakit sakratua edo behintzat oso berezia da, oso berezia. Ez bakarrik Gipuzkoarrentzat, ni Portugaletekoa naiz, Bizkaitarra naiz, eta nego nintzenean unkitu nintzen. Eta jakinda, antxe, Gipuzkoako dantzarik zaharrena egiten dela, Santa Isabel egunean, are gehiago. Espata dantza oso berezia da, Gipuzkoarren dantza tradizionala eta berezia dela esango genuke, eta hori ere hementxe ikusiko duzue. Vamos a dar un fuerte aplauso y vamos a dar la bienvenida al grupo de casa, al grupo de Elai Alai. Txalo bero bat, zergaitik ez? Y vamos a irnos al territorio de Guipúzcoa. En los valles de Guipúzcoa, antiguamente, hace muchísimos años, se bailaban las danzas que se han conservado a través de la historia, a través de 150 años. ¿Gracias a quién? Bueno, pues gracias a los maisus, a los danzamaisus que durante días y días y semanas se recorrían pueblos y valles para apuntar y recoger todas las danzas que se hacían en los distintos sitios de Guipúzcoa. ¿Para qué? Pues para que se garantizara la transmisión del conocimiento de la danza y para que todas ellas no se perdieran. Y hoy aquí vamos a ver algunas de ellas. Vamos a empezar por la irreverencia, vamos a seguir por la espatadanza, se van a ver las troquel danzas, donde vais a ver toques entre arcos y toques entre maquillas, y luego también vamos a tomar parte de la fiesta de la cinta danza y de la ustai handiena, en la que vais a ver a nescas y mutillas con los arcos grandes. Y antes de finalizar esta presentación, como he dicho en euskera, me quería acercar a la Basílica de la Antigua, en Zumárraga, donde se representa el día de Santa Isabel, la danza más antigua de Guipúzcoa, que es la espatadanza. Pues mirando hacia Zumárraga, mirando hacia esa ermita especial, ahora sí, txalo bero bat, Elai Alai, dantzatalearentzat.
izan sarturik jaunaren aurrera, espalda birekin laudatua zure jaun, badakigu dantzatzen dana, honestasun guzti zandiarekin, lehendabizi jaun Maria Lurrerin, agintzen baitigu legea, zeren gaituen guztiok berean, honestasun guzti zandiarekin.
argia piztu arte. Elai dantza taldekoak, txaloak eurentzat ozta bere. Adinez nagusiagoak direnak, helduak, nerabeak, eta gaztetxoak ere ikusi ditut hor backstagean, horrek esan nahi du talde honek arrobia badaukala, eta beraz etorkizuna handia, nola ez. Bueno, Euskal Herri albo batera utzi, eta Hego Amerikara bueltatuko gara. Boliviara, ballet folkloriko Manuel de Acostaren bigarren zatiaz gozatzeko irrikitan gaude, eta lehenengo eta bat musika tresnei begira jartzeko eskatuko izuet. Hortxe, musika tresnetan ikusten dituzuelako batzuk, eta akaso, gitarra moduko txiki bat ikusiko duzue, bai? Ukelelearen antza daukana, baina ez dena ukelelea inundik inora ere. Txarangoa da, oso musika tresna deigarria, eta oso garrantzitsua Boliviarrentzat. Haien herrialdeko musika tresnatzat daukatelako, egia da Ekuadorren eta Perun ere badagoela, baina Boliviakoa oso berezia da. Izatez, antxina, armadilloaren oskolarekin sortzen zuten txarangoa. Armadilloa zer den? Bueno, kirikino moduko bat, baina puak euki beharrean oskola handi bat daukana. Lurretik joaten da, eta Bolivian asko eta asko daude. Baina kontua da, musika tresna hau eraikitzeko, armadilloa hil behar zela, oskolak kendu, eta horrekin sortu, txarangoa eta lortu txarangoak daukan musika hori, doinu hori. Baina Boliviako gobernuak momentu baten esan zuen nahikoa da. Utziko ditugu armadilloak pakean eta hasiko gara txarangoa egurrarekin sortzen. Eta horrela ere, txarangoak soinu berezia dauka eta oso espeziala izango da txarangoa entzutea hemen. Boliviara joango gara batez ere, kasu honetan lehenengo dantzan altiplanora, Andeetara. Lehen esan dizuet La Paz, hiriburu administratiboa. La Pazek badauka 3.000 metrotik gorako garaiera. Baina kontua da, Bolivian 6.500 metroko altuera daukan sumendi bat dagoela, eta 4.000 eta 5.000 metroko mendi ugari. Pentsa, inguruko komunidadeetan bizi direnek zenolako erropak janzten dituzten egunerokoan. Bueno, dantza horretan erropa horiek ikusiko dituzue. Gizonek pontxo ikusgarriak jantziko dituzte, eta emakumeek rebozo izenekoak, artilez egindakoak, harrien artilea erabili izan dute, rebozo horiek egiteko, eta ez hori bakarrik ikusiko duzue indigenen kosmobizioa eta indigenen berezitasun hori, huipala indigenen banderaren bitartez. Eta gero, 60. hamarkadara joango gara. Ez oso urruti, 20. mendera. Eta El Caporal izeneko dantza ikusiko duzue. Afroboliviarrak ere egon zirelako, Afrikatik esklauak ere, ez bakarrik Brasilera atzo aipatzen genuen bezala, Boliviare eraman zituzten, eta hortxe kultura mestizajea sortu zen. Eta El Caporal dantzan isladatzen da, nagusia edo buruzagia esklabuaren lana kontrolatzen. Ospakizun baten moduan isladatzen da, eta horren testigu izango zarete. Gaztei asko gustatzen zarien dantza da gaur egun Bolivian, gazte askok dantzatu nahi dutena, eta kolore asko agertuko dira, erropa asko ere arinagoak, eta hortxe kontrastea, ez da? Altiplanotik Santa Cruzen edo La Pazen dantzatzen den El Caporal dantza horretara. Os pido que os fijéis en el instrumento del charango, es una guitarra pequeñita y antiguamente se hacía con la corteza del armadillo, que es un pequeño animal parecido al erizo, lo que pasa es que en vez de tener púas, pues tiene una corteza, y se utilizaba esa corteza hasta que el gobierno de Bolivia dijo, se acabó, vamos a empezar a utilizar la madera, pero incluso con la madera obtienen un sonido magnífico y que es muy apreciado por los bolivianos y por las bolivianas. Vamos a ver danzas del altiplano, de la zona de los Andes, y luego también nos vamos a ir a la época de cuando llegaban los esclavos de África también a Bolivia, no solo a Brasil, y veréis también el caporal, que es una danza que hace un guiño a la relación entre los esclavos y el capataz de aquellos momentos. Txalo bero bat, ballet folclórico Manuel Acostarentzat.
Soy un indio aymara. Tengo 30 años y soy nacero, forjado bajo el yunque de la meseta andina. El lago Titicaca templó mi cuerpo fiero y fue mi cuna blanca la más pétrea colina. Aguas de un lago transparente, cuando surja mi raza, que la raza más rara. Entonces vas a ver el mundo lo que vale la aymara. Cuando surja mi raza, que es la raza más rara. Entonces vas a ver el mundo lo que vale la aymara.
los amos caporales vamos bailando en el carnaval. Con los amos caporales vamos bailando en el carnaval. Con devoción y fuerza al bailar, los amos te alegrarán. Toma mi mano y aprenderás el ritmo del caporal. Moviendo el compás muy suave hacia atrás, así, así, Así aprenderás el ritmo sensual que te hace soñar. Sambo caporal, moviendo el compás muy suave hacia atrás. así aprenderás el ritmo sensual que te hace soñar. Así, así, Sambo caporal. con los amos caporales Vamos bailando en el carnaval. Con los amos caporales vamos bailando en el carnaval. Con devoción y fuerza a bailar, los amos te alegrarán. Toma mi mano y aprenderás el ritmo del caporal. moviendo el compás muy suave hacia atrás. Así aprenderás el ritmo sensual que te hace soñar. Sambo caporal, Moviendo el compás muy suave hacia atrás. así aprenderás el ritmo sensual que te hace soñar. Sambo caporal. Con los amos caporales vamos bailando en el carnaval. Con los amos caporales vamos bailando en el carnaval. Con devoción y fuerza al bailar, los amos te alegrarán. Toma mi mano y aprenderás el ritmo del caporal. Desde Bolivia, desde La Paz, ballet folclórico Manuel Acosta Txaloak. Bueno, Boliviarrak berriro ere ikusteko gogotsu geratu bazarete, jakin bihar ere, beste guztiekin batera izango ditugula, ostegunean Lakanillako pasealeku honetan iluntzeko 9:30 aurrera. Eta bihar ere Euskadi egongo da, alai dantza taldea izango da. Eta asteazken honetan haiekin emango diegu amaiera 9:30 hasi dugun hainbat minututako ikuskizun oparo honi. Eta oraingoan Nafarroara begira pareuko gara. Nafarroa handia da, ederra da, leku eta bazter ugari ditu. Eta hasi hegoaldetik hasiko gara. Herriberako Kortes herritik. Tutera ondoan dagoen herri txiki bat da, eta San Miguel egunez, irailaren 29an,
makildantza berezi egiten dute. Eta makildantza hori ikusteko aukera izango dugu. Eta hegoaldetik ipar ekialdera joko dugu. Zaraizuko haranera, Jaurrieta izeneko herri berezira. Jaurrieta Otxagagitik gertu dago, Otxagabia albo batera utzi, igo mendate bat, jeitsi mendatea, eta hortxe, herri txiki-txikia, Jaurrieta eta oso berezia. Izan ere, 19. mendearen amaieran hortxe, lekeitiar batek, Resurrección Maria de Azkuek, antzeman zuen, han neska batzuek dantza egiten zutela, eta haien melodia jaso zuen. Handik urte batzutara, folkloreaz eta euskal dantzei buruz ikaragarri asko dakien Juan Antonio Urbeltzek esan zuen ahi baitu, bastanen badago mutil dantza bat, eta akaso horretan oinarrituta Jaurrietako dantza horren berrera ikuntza bat egin genezake, eta horri ekin zioten. Urbeltzek eta Elai Alaik urteetako harreman estua daukate, eta Elai Alai dantzataldeak Asuri Beltza irakatsi zien Jaurrietako emakumei, Jaurrietako neskei. Beltzez jantzita ikusiko dituzu eta askok, haien mugimenduak ikusita eta haien erropak antzeman da, enarak irudikatzen dute hegaz, haizearekin, solasean, dantzan, doazen elaiak irudikatzen dituzte. Eta Otxagi eta Jaurrieta albo batera utzi, eta nora, Ultzamara joango gara, Imotzera, herri txiki bat Ultzaman dagoena, eta eskudantza ere ikusiko duzue Imotzetik. Eta amaitu, Nafarroako erdialdean amaituko dugu. Larrainetan. Zer dira larrainak? Bueno, larrainak dira Nafarroako Lizarraldean, Gares, Los Arcos, Lizarra, Endabia, buelta horretan guztietan dauden larrainak edo hortuak edo lur emankorrak. Hortxe aspaldi nekazari gaztek lan eta lan egiten zuten, baina lan amaitzen zen eta haiek ere juerga burua nahi zuten, dantza egin nahi zuten, eta hortxe hasten zen dantza, larrain dantza da. Hortik datorkio izena larrain dantzari, larrainetatik. Eta larrain dantza horrek ere ospea izan zuen. Alfonso Amairugarrena, Espainiako erregea ere antza hortik pasatu zen eta dantzatu zuen larrain dantza. Hori guzti eta gehiago hementxe minutu gutxi barru. Vienen todos los danzaris del Elai Alai aquí a acabar este miércoles y nos van a llevar a Navarra y vamos a visitar distintos puntos de Navarra. Nos van a traer de Cortés, de un pueblito cerca de Tutera, la maquildanza desde la ribera. Nos van a llevar al Valle de Salazar, a Jaurrieta, y nos traerán también una danza típica desde allí, desde Jaurrieta. Luego nos vamos a ir al Valle de Ultzama, a un pueblito pequeñito llamado Imotz, y disfrutaremos de su escudanza. Y nos vamos a quedar en la parte media de Navarra, en la zona de Tierra Estella, para disfrutar con las larraindantzak. Txalo bero bat, Elai Alai dantzataldeari!
Zuekin guztiekin, Elai dantza taldea! Batira lujoa herrian olako dantza talde bat izatea, eta helduak, gazteak eta txikiak ere tarteko, etorkizuna bermatuta dagoela, eta etorkizun laburrari begira, bihar jarriko dugu hitzordua, izan ere bihar Elai dantza taldearekin batera, hementxe, 4. egunez, jarraian, 9 herrietatik aurrera, Kenia, Bolivia, Kazakhstan, Brasil eta Hungaria, zuzenean, itxartzen zaituegu, Ez falta, hementxe egongo gara, folkloreaz eta dantzaz gozatzen. Txalo bat eta bierarte, agur!